talka, indar magnetikoa, erakartzen fisikoa, askatasun psikikoa. Trinaen neutroiek leikeriaren protonien barrena, nukleoaren osaketa, bateratasuna. Bizirik sentitzeko zure kontaktuaren beharra, nirvana aurkitzeko arren. Gorputzak astintzen, gorputzak odol putzu bat lurrean, beste zulo sakon bat hariman, zein irain liteke bide elkarren arteko zenide, biziaren aria mozteko. Berriz kolpe bortitzak atean
oraingoan Zeharrera da bide Elkarren seniden Bizitzaren jabetzaz Aritzeko Elkarritzeko Izti armatua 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 Zenbat bide Da zenbat aldiz Ez dago denborarik Ainaren bizi gara Ez dekomula miresterik Egunean egun gertatzen diren horrik Motorizatuta gaude bizitzan karreran Irabazle izateko beti prest Naiz eta bidean galduta Gauz asko gelditzen diren Lehena naiz ni edo inorriz Lagunek azegoteko Gastirik ez Familiaz gozatzeko ez Bizitzak bi egun badeto Garren Disfrutatzea dekozo Damuak hartu baino lehen Dareñaren bizi Ez zaitez pentsatzen hasi Automatikoki jaio hasi eta hel Lagunek azegoteko Gastirik ez Familiaz gozatzeko Bizitzak bi egun badeto Disfrutatzea
elementua